Badakizue ezen bat kilo sortzen dituen pertsona batek urte batean? Bosteun eta berrogeita mar kilo. Eta badakizue e, ondakin horietatik euneko zenbat bat latzen den, euneko amabosta bakarrik. Etxean zaborra beristen duzunen galdera. Zein da zuen etxean askarre metetzen den edukiontzia? Badakizue, ezta? ez da? Ba imaginatori milioika familien biderkatuta. Konturatu zarete gaur egun zenbat eta zenbat ontzi ditugun? okela ontziratuta, ogitartekoak ontziratuak ere, fruita, barazkiak, ogia, madalenak banan-banan ontziratuak. Hauze da azken urteetako ondakinen igoer handiaren arrazoi nagusia. Azken amarkadan, ontzien produkzioan askundia ondia gertatu da. Lehen ontziratu gabe saltzen ziren produktu asko, gaur egun ontziratzeko joer handia dagoelako. Ontzi berrera aukerari konena ematen dute. Inguru giro inpaktua gutxitzeko, baina gaur egun ia ez dira erabiltzen. Bakarrik erabiltzen dira, jantoki eta tabernetan. Eta ontsirotutako ura, freskagarriak, karagardoa eta zukuen kontsumoa asko ego da. Eduki ontsi horiko volumenaren erdia edarien ontsiek osatzen dute. Azken hogei urtetan, ontsiak egiteko erabiltzen den plastikoa eta mentalaren kontsumoa bikoiztu eginda honek beste realdetatik egin behar diren importazio menpekoak bihurtzen gaitu. Kostu ekonomiko handia dakar eta natura kaltetzen du. Nork ordaintzen du ontzien tratamenduaren kostuak? Imaginatu nik, enpresa bat daukadala, eta esaten didatela, zuk, ontzion birziklajeagatik ordaindu behar duzu, kutsatzen duenak ordaindu behar du. Enpresakoak oso eskarrak dira eta zaten dute baietz, adoz daudela, baina bakarrik ordainduko dutela eduki ontzi, horietan jasotako ontzien birziklajea. Zein da arasoa Arazoa da eduki horietan bakarrik jasotzen dela ontzi guztien euneko hogeita marra ontzien beste uneko iru egita marra joaten da. Edo inguru girora. Kaleetan, parkeetan eta ondartzetan aurkitzen dugun zabor gehiena ontziak dira. Orduan, norko ordaintzen du falta den ontzien euneko marroren ratamendu kostuak? Fabrikatzaileak, ez? Ez da ontzi saltzaileak ere, ez da kontsumitzaileak ere. Ontzi guztien euneko iru tratamenduaren marraren ratamenduaren kostua herritar guztiok eta merkatariok ordaintzen dugu gure zergen bidez. Benetan behar dugun ondakinen kudeak eta sistema daukagu? Horen dela mar urte baino gehiago, martzan den kudeak eta sistema honek hutse egin du. Ez du mugatu ontzien produkzioaren askundea, ez du lortu herrita parte hartzea birtsiklajean, ez du lortu ontzien fabrikazioak eta gestioak sortzen duten kutsadura gutxitzea, kontrakoa, eta ez du lortu kutsatzen duenak birtsiklajearen kostuak ordaintzea. Ados, daukagun sistema ez du funtzionatzen. Kutsatzailea da eta gu guztiek ordaintzen dugu. Baina daukaguna da. Zer egingo dugu ba? Ez dago, ezer hobeagorik. Baina benetan ez dagoela ezer hobeagorik? Larogi garren amarkadar arte, ontsi berrera bilgarriak nagusi ziren. Eta sistema horrekin, ontsien arrazoizko produkzio bat basegoen kontsumitzaileek ontzion berreskuratze prozesuan parte hartzen zuten, ingurugiro inpaktua txikiagoa zen eta ontzion kudeaketaren kostuak osorik fabrikatzaileek ordaintzen zuten. Sistema hori berreskuratu behar dugu. Administrazioak sistema horren aldeko apostua egin behar du. Eta hori lortzeko, behin irabiltzeko ontzien gaineko gordailu eta itzulketa sistema bat behar da. Alemania, Erbereak, Dinamarka, Finlandia eta toki gehiagotan ontzi berrera belgarrien sistemarekin jarraitzen dute, baina sistema modernizatu eginda. Behin erabiltzeko ontzien gaineko gordaio eta itxulketa sistema bat esarri dute. Hau baita, konponbiderik ekologikoena, bidezkoena eta ekonomikoena eta herrialde bakoitzak bere beharretara eta lege dira egokitu du. Ontzin gaineko gordailu sistemarekin, kontsumitzaileak saltokietan produktuagatik presio bat orrantzeaz gain, ontziegatik gordailu txiki bat orraintzen du. Produktua kontsumitu eta gero, ontzia itzultzen du saltoki berean, edo beste idosein saltokitan, eta lehen ordaindu duen gordailua itzultzen zaio. Ontzi bilketan makinen bidez egin daiteke, eta horrela ontziak automatikoki beristen dira, zanpatu eta tokitzikia dute. ontziak eskuz bildu daitezke ere. Adibidez, bilketa makina jarri ezin den dendetan eta gasolindegietan. Orduan, poltsetan zailkatzen dira eta etiketatu egiten dira. Birziklaje instalazioetan ontzien jatorria egiaztatzen da eta sistema automatizatu batetik pasatzen dira. Kontrol batzuren bidez ontzion esogarriak egiaztatzen dira eta berezi egiten dira modurik zorrotzenean. Berreskurapen eta berizketa sistema honen bidez lortzen den materialaren polutasuna oso handia da. Herrialde hauetan, prozesuaren ostean lortzen den materialak Espainian baino lau aldiz moskina handiagoak ematen ditu. Sistema hau eraginkorreta eta modernoa da, berreskuratutako material handiari esker. Sistema honekin, eta hemen dago gakoa, ontsi baten materialarekin ontzi berdina fabrikatu alda berriro ere. Prozesu sikliko bat da, ur botila baten plastikoa birtsiklatuz, ur botila berri bat lortzen da. Gaur egungo sistema nordea, ur botil baten plastikoa kalitate bajoa hoko material batean bihurtzen da. Prozesu bakoitzean, materiala balioak galtzen duen espiral bat sortuz, eta azkenean esertarako balio ez duen ondakina bihurtzen da. Zer gertatzen da berreskurapen mailarekin? Gogoratu, Estatu Espainiarrean fabrikatzen diren ontzien euneko hogeita marra baino ez direla berreskuratzen. Baina gordaioaren sisteman martzan den herrialdetan euneko laro hogeita marra baino altuagoa da. Ontzien euneko laro hogeita marra baino gehiago berreskuratu alda. Sistema honi esker, herrialde askotan ontzien fabrikazioan eta arrausketan sortutako gazak utzitzea lortu dute. Lehen gaien importazioak gutzitu dituzte eta zabortegi eta errauskailuen beharra ere. Eta espazio publikoetan botatako ontzien arazoarekin ia erabat bukatzea lortu dute. Historikoki korraio sistema enpresek sortu zuten. Ontzi berreira bilgarriak berrezkuratzeko eta moskinak haunditzeko. Zergaitik orduan enpresak pasatu ziren ez itzultzeko ontzietara. Las en España... Lehengo sisteman, enpresek ontzien birtsiklajearen kostua ordantzen zutelako. Eta horrengo sistemarekin, guztio kostu horren neuneko irogeita marra gure gain hartzen dugulako. Aldaketa ordaintzen jarraitu nahi dugu benetan? De de la Gaur egun, birtsiklatu aldeen ontzien kantitatea oso handia da. Ete materialaren kalitatea bikaina, Bilketa sistema hau oso horreratua da. Sistema bidezkoagoa, eraginkorragoa, ekonomikoagoa eta ekologikoagoa. Gaur eta hemen, ontzien kudeak eta sistema modernizatu aldugu. Baina horretarako guztion laguntza beharrezkoa da. Udalek, unibertsitateek, berreskuratzaileek, ontziratzaileek, banatzaileek eta merkatariek parte hartu behar dute. Horantxe da momentua. Bidegabea eta ez eraginkorra den sistema batetik gu guztion beharreta dagoiketzen den sistema batera pasatzeko. Eta zuk, diferentza ordaintzen jarraitu nahi duzu?